Olimpiar jokoetako dominen irudi nagusia Nikea da, garaipenaren jainkoza greziarra. Horrela izan da, 1896ko Atenaseko Olimpiar jokoetatik. Tokioko dominek ohitura zahar horri jarraitzen diote, baina inoiz baino berritzaileagoak dira. Dominak sortzeko erabilitako urrea, zilarra eta brontzea, sakelako telefonoak eta gailu teknologikoak birziklatuz lortu dituzte. Oso osorik birziklatutako materialarekin egindako lehen domina olimpikoak dira. Bimia tamazazpian aziziren Japonian, sakelako telefonoak eta erabilitako kaiu teknologikoak jasotzen. 1985.985 tona eta 6 milioi telefono bildu zituzten bi urtean. 32 kilo urre, 3500 kilo zilar eta 2200 kilo brontze lortu zituzten eta birziklatutako material horrekin 5000 domina baino gehiago egin dituzte. 2016ko Rioko Olimpiar Jokoetan ere birziklatutako materiala erabili zuten, baina neurri txikiagoan, osagaien 20% bakarrik ziren birziklatuak. Jasangarritasunaren alde beste hainbat neurri ere hartu dituzte Tokioko Joko Olimpikotarako. Esaterako, 2011ko Japoniako lurrikaran eraiki zituzten behin-behineko etzen aluminioarekin egin dute zuzi olimpikoa. Podiumak birziklatutako plastikoarekin eraiki dituzte. Kirolarien oheak kartoizkoak dira eta energia guztiz berriztagarriak erabiliko dira. Eguzki energia, biomasa eta energia hidrikoa.